Aramaioko Bertso Eskolak Manes Agirreri omenaldia egin eta txupina jaurti eta gero hasi dira. Aramaioko San Martin jaiak gaur hasi eta uztailaren 8 bitarte gustu eta adin desberdinendako herritarrendako ekintzak antolatu dituzte. Goienakook bertan izango gara. Hementxe gauz, Aramaixoko balkoian, San Martin jaiak hasi barritan, berez Bertso Eskola zan txupina botatzekoa, dana dela omenaldiai buelta eman eta zuri omenaldi bezala ina, zuri tokau jatzu. Bai, ez dakit oso ondo ze esan, baina bueno. Bai, bueno, pues asko eskertzetzi eta huin izena. Baina kabarra izan marrape badi, Ze oin arte ez dute zebe jakin, ordu erdi lehenaro arte eta harrapa nago lan. Bueno, posik egon bikoa. Sorpresa zarrapatu da zure ibilbideari aitortza bat emateko. Hori izan da apurtxo bat beraien omenaldi hori egiteko justifikazioa. Zelan hartzen da zure ibilbide horri aitortza jasotzia? Bueno, azibiko bazinizten ja beterano garela, ez? Nik uste toketa jakule, ja. Bertso Eskolako sarrena izen da, ondion gazte egon da. Bai, bueno, ondo hartzen da, gixe esan. Bai, beti be konstiente izen da hemen bakarrak ez dauela tireketan, baizik eta dano gabitzela bakoitza bere papelien eta bere funtzionio lanien, eta bueno, holan funtzionetik edala gure sekretu baldin badau, ez? Zenbat bertsolari, zenbat bertsozale irtetzen dira Aramaixo bezalako herri txikitxo batetik? Bai, ez dakit, bueno, askotan galdetu izen duzku hori, ez? Aber ze gaitxik eta zera. Nik uste talde batetik Aramaixo bera bai dela herri dinamiko bat, da badagoela mugimendu bat ez be kulturan ikuspegitik, ez? Eta ez bakarrik Bertso Eskolan, dantzataldien, trekitixi elkartien, jente asko dauela. Eta igual bereziki talde horreitan adindanetako jentie dauela transmisio lan hori ondo itxen dalako, ez? Zarrak gaztetxo berak ustetzie, gaztetxo beku miei, referentzia be mantendu itxen die. Orduan ez da inbesteko astetan jentie erakartzie, guk ez dugu kanpaina hondirik etxen. Jentie etorri itxen da, egu beso zabalik hartzen ditugu. Lizentzia txikitxo bat hartu dugu. 2007an edo sortitzan beregunean botagen Bertso Eskolan izenean txupina eta urten ikusitzan Manesek txapelketa itxi dauela alde batera, pentsagoen politxo izango zela, zela baitxeko gure aitortza txiki bat itxie berai, inago lanagatik, bat Bertso Eskola oinoko eta pikurte berak eta bere lagun batzuk eta beraitxek bultzatu eta pixka sortu zen. Ixe danok eukidou edo irakas edo gertuko bertzotan, eta irutzen gakun bazela momentua, bere xumetasunen da sorpresa txiki bat nintzat itxie berai. Baki gurduri egon dela, baina ordu berdiko kontu bakarrik izan da, orduen uste dugu eta espero dugu gero posa gaientzi urduritasun horri eta oin disfruta dixela jaixe. Ederra ikustie, olako balkoitzarra Bertso Eskolako kidez beteta, adin, genero, jatorri desberdineko jentie, bertzuen bueltan zelan mogirutzen gure herri zen, eta horre bultzaten gaitxu lan itxera azteza este Bertso Eskolan, eta horregatik jarraitxuko. Gure animazua eta arrasa zuezarete eta zuen gatik topa. Anbototik Jetxibarri, Anbotoko Mari, Aramaixoko udaletxean, ongi etorri Aramaixora. Eskerrik asko. Zer moduz banda jetxiera hori? Nahiko ondo, nik uste dut jentie oso adi zauela balkoitxik esaten zanana eta impresio oso ona, bai? Jetxizara Anbototik eta Anbototik jetxi bezain pronto, mikrofonua hartu eta mesua helarazi dotazu herrixari, elkar zaintzeko mesua. Azken aldi honetan apuruan nik uste dut astu itxen garela gauza basikuenetan, ez? Eta da norberan zaintzak, ondokuen dauen zaintza, ez? Eta apurtxo bat inguruko danan zaintzak, ez? Naturan zaintza eta hori. Apur bat uste dut norte asuntue galtzen gabitzela alderdi horretatik, bai. Bueno, behin etorrita, behin jetxita, zelan ospatuko ditugu Aramaixoko San Martinak, Anbotoko Mari? Bueno, egixe esan da, herrixen murgiltzia guzteta jat, eta nahiko parte hartzailea izenaz beti, eta
murgilduko naz gaixetan, bai. Aramaioko San Martin jaietako bigarren egunean, goizean urtero bezala, tortilla patata lehiaketa egin dute udaletxeko arkupetan. Nire buruak sarri galdetzen dit, non eskutatu zaren. Pauso bat atzera, txamba hartzeko eta bia gaite. Tortilla patata lehiaketan gauz eta hemen lehiakide batzukin, zezabitze ditzen momentuan? Arrautzak. Arrautzak eta zer da, lehiaketan parte hartzen duzuen lehenengo aldia edo hartu duzu parte lehen hau? Lelena. Lehena eta badakitzuzuk tortilla patata bakarrik itzen edo haman laguntza bide dorzu? Bai. Bai zer, badakitzu itzen edo ez? Bai. Eta zuzabit apurtxo bat erakusten, ez? Keba, berak etxin dago etxien. Etxien zukin eta gaur ze asmokin etorri zaria irabazteko, badau kompetentziari. Zingo, irabazingo? Venga, irabaziko. Bera omen da txefa eta zue biso laguntzaia. Hori da. Bai. Eta zein da errezeta? Bueno, emunduzkue arrautzak, patatie, olixuak eta gatza. Ez dauku kipuleik, ez dauku ezebe gehiago. Orduan horreaz. Baitxu, egixo esaten moduzutan nire bizitzako lehenengo tortilla patata. Ez da broma. Benetan? Benetan ez da broma. Ez da din sekule tortilla patata. Erabazten bagau, osea... A ber, igual, printzipia harten suertia edo eukiko duzu. Ez dauko itxura txarra, Gero topo dut bidieme bai aroa eta orduen horrepe lagunketan dago. Aipatu duzko beste maian, euren lehenengo patata tortilla azala, zuena lehenengo patata tortilla da? Nirikoa ez. Etxian ensaietan ibilizaria gaur. Hombre, baiet, irabazteko. Eta irabazteko asmuakin etorri zaria edo? Bai, guztiz. Badau kompetentzia esaten da, esperientziak, ematen dutzula beste nola baiteko apurtxo bateko abantaia. Guk eukiko suerte del principiante. Horretara heldu beharko zarie eta ia holan irabazterik daukotzuen. Oso nahi izango zan, jaiak azteko modu aproposa, tortilla patataleak eta irabaztia. Bai, ditutxu apur bat irabazteko, Poliki badabi, a ber, ondion falta da, apur bat. Apurtxoa falta da, ikusita ingurura begiratuta, ze asmo. Bueno, alegin duka ere irabazten, baina, bueno, tortilla hon batin da posik, da jazta. Komentau dozkue, patatak, arrautzak, dana emuten dutzuela. Bai, jolazten dau, ingrediente berdinak inda, no? Eta, bueno, oso ondo dau. Ordan trukue da eskuan. Hoi da. Gutxikoa, bueno, zegakoa jauzen patata, gaz puntua. Baiten ote zaude, jakinaiean ametzerako zainari. Politxo, nik astiro noien, normalien bestie, baina denbora purtsoa gehiago hartzen dut, eta bueno, urtengo dauz, zer. Zer urtengo dau, patxaraz zinda, hori izango da zure trukotxua? Slow food, hori da. Poliki txiana, eta gero ikusiko zer gertatzen da. Ez da izango lehenengo aldixa parte hartzen duzuna olako lehiaketa baten, ez? Ez, oin 3 urte erabaki gen umiekin parte hartzia, buru bat esperientziagatik, eta ordundik errepikatzen. Uste dut, azkenean oso gutxi elkartzen gare eta badauke bere puntua. Orduan parte hartzia da. Har gehiago ongo bagine, hobeto. Nik usteko? Ederra. Ibilizari hor, zerixo, probetan, ardauakin... Ze moduz, ze esperientzia? Oso esperientzia ona izen da, eta bai, animetan dut, eurrengoko urtien bai, jentie paimai esatia. Aurten, 5 tortilla aurkeztu die lehiaketara, ze irizpideen arabera erabaki dozu zein dan aurtengo irabazlea? Lehengo itxura, gero bebai sendotasuna,
Eta gero ja fangare probauaz, zaporia, gatza, eta hortxe. Eta oso ondo. Gatza zibilide justu zamarrero, baina bestelan oso onak, oso onak. Bueno, bigarren urtez jarraian irabazle. Bai, bueno, posten naz. Ez da erraza, baina bueno. Zaitxugu, poliki-poliki, tortilla patatiakin, paimaia geuki dau. Hortxe, itxura balorau dau, lodiera balorau dau, guztua. Eta zuria urten da irabazle. Bai, bueno. Suertia. Ontxe, behin pasauta eta behin zuk irabazita, zein da sekretutxua? Esperientzia. Esperientzia eta mimoa purtxo bat. Hoxe. Kostata utzi zaitut atzean, sendatzen ari nintzen unean. Bueltan zatozta seguru zaude, ezin duzula bizi ni gabe. Ara, orain biktima omen zara. Ai mesedez, joan zaitez, zure hitzek ez dute balio ezer. Zuzinen edo noiz, horren maltzurta zeure goi. Noiz maite izan nauzu noiz, ez gara itzuliko inoiz. Nola esan behar dizu Aramaion San Martinek ez dute atsedenik hartzen eta oraingoan herriko plazan bilduko dira aramaiotar guztiak, bertan aur jaio berriei ongi etorria emango dietelako eta dantza erakustaldia antolatu duelako bertako dantza taldeak. Ikusleak prest daude eta gu ere hortara goaz. Aramaiotik
zer sentitzen da, hainbeste urte eta gero, ez, ja, beste bide batzuk hartzia erabakitzen dozunean? Bueno, lehenengo bildurra, eta gero, maitasuna handia. Bai, maitasuna handia sentitu dut, denak indiaten sorpresa horrekin, eta superpozik. Eta, bueno, gero be, ikusi da, herrixangatik be jaso dala kariñoa, zuk uste duzu, olako dantza erakustaldixek eta badaukiela, ez, umiak egoten dielako, helduek erakusten dozuelako, badaukiela lan herria bateratzen dauen energia bat? Bai, klaro, baina herriko plazan elkartzea, ez, oso esanguratxoa da. Egun klabeek batzuk dira, denok elkartzeko eta jaiak ospatzeko. Zenbat prestaketa egon da honen atzetik, antolamenduen eta dana? Bueno, lana da, egitzen dago ostiraletan ensaia, baina gero hortaz aparte, gure taldeak eratu gaz, behintzat plazan ensaia, posizioak hartu, eta lana da, baina ondo. Bueno, eta ez talde batetik idoia zuen bai, kolaboratzaile moruan egon zara, ez da, ze sentsazio eramaten dozuelako egun batetik? Jo, niretako izen da opari bat, gaur hemen parte hartu alizetie, eta batez be, ni dantza talde hontako kide izena zelako, eta bueno, gaur eurekin egotien beste modu batera nire kantuekin, izen da kristona, oso berezitze, bai. Minutu gutxi barru herri kirolen emanaldiari hasiera emango zaio hemen Aramaioko herriko plazan eta plazara poliki-poliki herritarrak gerturatzen dabiltza. Ikus dezagun zer eskaintzen diguten. Bueno, entxe, bukatu berri gaurko herri kirolen emanalditxo hau, zela jaso dozu hemen Aramaixoko berotasuna? Oso ondo, jende pilo bat batu da hemen, eta itxela izan da. Eta ikusi du, bueno, 7 proba desberdinetan lehiatu zari, azkenean zure taldia irabazle urten da, zein izango zauke izan dela zaiena zuentzat? Niretzat ingo diez, ez dote itzen askorik, eta niretzat hori. Ingo die, karga itzen deuz besoak, eta gero trontxarako indargitxi eukidot, baina, bueno, ondo. Gaur demostrau dozu txapeldunetan txapelduna zarela, bueno, oia dana bukatuta, igertzen da nekia gorputzien? Bai, nekia hasi orduko ja igertzen dugu, bueno, hanbeste lan egin de, igertzen da, bai. Bai, honek zenbateko lan askatzen dago horretik, zenbat entrenamenduta, zenbat denbora eskaini behar izen jako? Bueno, astean gubilten gara pare bat ekitaldi. Gero ude partean egite dugu zuen erakustaldiekaz, azken baten tramitu modu hartzen duzu eta ondo, erakustaldien bitartez, batez be. Bueno, eta hemen bukaeran zuk ja lasto jaurtik eta hortan mundu dana zu animatzen eta egon dienean, igertzen duzu berotasun hori eta igertzen duzu horrekin darrak ematen dauela? Bai, beti, ez, albotik baduzu jentea animatzen, nobera apuruet alegintzen da gehiago ni ustez, ez? Aurrera egiteko behar dugun arnasa atzerako Gogorako haien izarrek ekarri dutela eguzkia Ikusi duzu eta zure bikotia ezin hobeto moldatu zariela hemen trontxak itxen, lehenotik probauta zauketzuen? Egisa esan, Aramaixoko jaizetan oindala 2 urte, ingenun proba berdina. Eta bueno, orduan aldi hortan ondo moldatu zitzien eta gaurkoan zuen rekorra austera etorri zari, ezta? Bueno, geixema berriro parte hartzera, bai. Bueno, eta hau fizikoki be bai, demandantia izango da, ezta? Igarri dozu nekia hori eta gero edo izer dixa? Bai, nekia, igarri dut, bai, eta egarrixa sentiru dut. Eta bueno, trontxetan ibilizara, baina beste baten bat proba ubierko bazauke, ze proba guztauko jatzun itxia? Ze proba, hemen gaur indauienetatik? Hori, ez dakit. Bai, hoxe. Bai. Bueno, horrek be esaten daue, indarra eskatzen dauela, igual hortarako entrenamendua edo inbieko dalen hau? Ez dut uste, keba, aldana, urten eta urteten dagoena, momentukua. Hori da, gozatzeko prest, ez da? Gozatzeko, hori da, ni gaur be urtenaz, eta esan da, bueno, zan urten itzen aurrek urtien, urteten dagoena, bai. Munduko herririk zoragarriena zarielako. Biba zuen!
egun guztia eta gero Aramaioarrek indarrak berreskuratzeko beharra daukate eta horretarako Eusko Label produktuen parrillada daukate orain hemen Herriko plazan. Ikusten dugunez, ilara dagoeneko hasi da egiten eta laizter saltxitxak dastatzeko aukera izango dute. Bueno, ikusten dugu hemen ja martxan daukotzuela aurtengo parrilladia. Zer eskaintzen dutazue aurten Aramaioarrei? Bueno, Aramaioarrei gure izin da bie Eusko Labeldun produktu bat ekarri, da gaina txarritxeak ez dakona, danok jarri alizen daigun, da txaltxikiak, txalan akeliak indako saltxikiak ekarri dugu. Eta, bueno, zenbat pertsonan dako daukotzue aurre ikusitxa itxia? Sasoia edarra da, ordua, jateko pintxo bat aukerako da, sortxiron saltxikiak ekarri dugu, nik uste dut laster manea jo diela hemen, laster, bai. Osia badau? Boa, kristona. Bai, egundan eta gero igertzen daia tripan zulua dauela. Gau pasostien bai. Bueno, orduan, energia biharra be badaukotzue, eta zuek uste duzu honek emongotzuela energia buelta. Pintxonekin, vamos, elegante, berra eskuratuko gareia. Eta gero zertarako erabiliko dozue honek emuten dotzuen energia? Ba, ointragoren bajo, eta ja etxera, zebixer da juerga potentia azkenengo guguna, eta ondo bukatu bidea Aramaixuko jaisek, orduen ja gaur laster etxera, eta ondo loen, eta bixerri atope. Bixer gau pasa ona bota, eta ja etxera. Bueno, zuek ja hartu dozue Eusko Label pintxua, probau dozue? Bai. Eta ze moduzkoa dau? Ona. Ona. Ikusten daun dion be, igual bero badauela erreitzen dau? Bai. Bai, mingaina gorri geratu gatzue. Bai. Honek emuten dotzuen energia, gero zertarako erabiliko dozue? Ba, barraketan ibiltzeko. Barraketan, zein da zuen barraka gustukoena? Ez da izan da izen dan, izke da bi, holandazela bi barra eta haimezula salto baja, eta salto baja. Bale, eta orduan, zuek uste dozue pintxo honekin, gero ja gabosua barraketan ibiltzeko bezain besteko energia ukiko zuela? Bai. Irekitako zauriak, urbain bihurtu. Ze xarma dauko lako egun baten olako leku baten afaltziak? Bueno, ba, herriko gentiaz gazela eta herriko plazan gazela, herriko plaza okupetan. Gainera ontsen momentutxo bat barru, musikia bebai egongo da zuzenian, gero dantzaitzeko presa hauze? Ni ez, baina beste batzuk bai. Bentsat, ondo pasetako preste etorri zari, ez da? Bai, eta plaza bete eta gorputzak astintzeko.
lehengo kurtie da pikien parte hartzen duzuela edo ja esperientzia duenak zari? Ez, oingo urte izan da lehenaz, bai, aurreko urtien ez ginen egon danok eta ez gazen danok parte harteko eta zuzko elitxi. Zuleri gabe botariko berbetan, nazkatuta! Kuadrilla, zirat izakitzuen zuek arrakasta izena gaurkoan pikeko irabazleak izango zitziela. Oia! Bai ala, Landa lan ino. Landa lan ino zuek, konta guri zer lan ino zuen gaurkoan. Zer lan, disfruta hau, poliki buruakin, pazientziakin da. Jazta. Hau da, nire kamaria? Bai. Vale. Hemen dik, Aramaixoko asamblaen izenien, guretzau alde batetik bronkie bota Boniato Kriu arrasateko kuadrilla txapeldu nahi. Eta datorren urtean, saiatu zaite berriro irabazten zuen herriko patxangie, gero etorri mesedez Championsa disputetara, bai? Animo. Aramaitxoko gaia borobiltzeko ni ere mozorratuta etorri naiz. Hemen, herritarrekin plazan elkartu gara. Ea zer aurkitzen dugun. Zenbat arte, zenbat año, zenbat izan naiz, zenbat eraino. Zelan bandia Aramaitxoko jaixak? Ondo, oso ondo, bandia. Guarga asko bota oso? Bai, larre igual. Zein da zure mozorrua? Sin más, erdi Frank de la Jungla, erdi antropólogo, erdi cazamariposas, pero ose. Eta zer etorri, kuadrillakin edo zu bakarrik en plan... Lagunekin. Ezkenean herritzen dano lagunak eta hemen beti familiziaz hasi ondo. Zelan bandia Aramaitxoko jaixak? Ba, egisa esan da oso ondo, oso motzak izen dia urten pasau jat oso motz. Bai, eta ni proposatu urrengo urterako beste egun bat gehiago luzatzia. Eta baitxia bi afari, gaur bat, eta semifinala eta finala, bisar finala. Esatea da ondo bukatzea Aramaitxoko jaixak. Ja, bueno, gaur aprobetxako utopera, eta jazta. Eta gero afaixen ostien baukotzu pentsauta zerbait itia? Dauke lan itxen dut. Dauke DJ Inox, DJ Xenaz, orkue. Zuza gero gabeko DJ-a, ez? Eta gero afalostia baukotzu pentsauta zerbait itia? Bai, nik uste danok daukagula gauza berdina pentsauta. Gori ja zeuek esan. Huerga asko, ez? Bai, seguramente baiet. Falostian, ze plan daukotze zuek? Aurterunez, Aramaixok oikoa moruan azkenengo egunean burundesa txupitu hartuko kuadrillana batera. Bai, burundesa, ez dakit esautuko zuen, da Aramaixoko bakarri da. Gure gozio proba. Eta loso saldu ze zapore daukon edo zedan hori? Hori exotikoa da, zapore exotiko, baina zuek dazatu bidau bakoitzak, eta bidau iritzi pertsonal bat osatu bidau. Zenbat baino zenbat naizana, zenbat eraino. Afaltzeko zauki dozue? Pate, piper beteak, ez dakiz esan, txomoruen, penkak, saieski, risotua egixe da, eta ura ardaua. Eta gero afalostian badaukotzue planen bat? Etxea. Askar? Hombre, bai, hau miedokuta. Ai, ordan juergarik ez dau? Pestero, egunez. Eta bengo egunetan ez tozo bota juergarik? Bai, zapatu. Juerga ona? Oso ona.
Bueno, orduan horrek aldo konpentzau ez? Mozorrua. Ze mozorro daukotzu ezuek, ala, onpeluzi lurrea. Despedida de soltera, oiaz, cuadrilla osua. Hor da novixia. A ver, venga. Eta novixua nun itxi osue. Novixua ez dakigu. Despedida de soltero, gu soltera bakarrik. Gaur parranda, ondoin eta ja etxera. Zer da zuretako ondoin? Ba, ondo pasa, ja, ondo bukatzea Aramaixoko jaixak eta maiera bat emutia. Eta 2024ko Aramaixoko jaixetako mozorrorik onena Marijaia eta Zenedor. Eta 2024ko Aramaioko jaietako urrezko gibela Pero Eta horrela, Aramaioko jaiak amaitzen dira. Musika, jende giroarekin, ikusten duzuenez bagoaz eta hurrengora arte.